martxoak 8 honetan kalera ateratzen gara. Azken urteetan emakumeok urratsak eman ditugu, bai alde batetik emakumeok berak guk egin ditugun borrokei esker lan merkatuari dagokionean, lan merkatu arautu horretan kokatzeko aukera izan dugu, baina ezin dugu ahaztu ere, azken batean lan merkatu horretan kokatuak izan garela, behar bat egon delako eta ez horren beste gure eskubideen aitortzari begira edo berez emakumeok enplegua izateko eskubide hori aitortua izan dugulako. Lan merkatu analizatzen dugunean, normalan ez da genero ikuspegitik egiten, eta orduan ere horre lan merkatu eta lan merkatutik kanpo dagoen beste lan esparru ikustezin eta biziraupenerako beharrezkoa den esparru hori kontutan hartu behar da genero ikuspegiaren irakurketa egiteko. Lan merkatua sexuaren arabera banatuta dago, egiturazko krisi baten aurrean gaude, agian data beti jartzen da 2008an, baina agian igual azken urtean eta oraingo momentuan esan dezakegu emergentzi sozial garai batetan bizi garela, Orduan alerta egoera horretan hasieratik ja krisian zauden kolektiboak egoera txarragoan gaude. Hor daude emakumeak, baina emakumeak ez gara aparteko kolektibo bat, biztanleriaren erdia gara. Hitz egin behar dugu prekarietatearen fenomenoaz, Prozesu basati honen ondorioetariko bat prekarizazio egoera oso basatiak ekartzen ari dituela bereziki emakume kolektiboarentzat, Datuak hor daude, esan dezakegu kontratu partzialei dagokionez 80% inguru emakumezkoak betetze dituztela kontratu partzialen modalitate hori eta horrek dauzkan ondorioekin, Gainera, fenomeno hori gero eta gehiago hedatzen ari da eta azkenean gertatzen ari dena da, berez, kontratu partzial horien ondorioz emakumeok gure enplegu eskubide horren ukapenean sakontzen duela eta ez bakarrik enpleguari dagokionean edo aktibitatean gauden horretan, baizik eta enplegu hori ere galtzen baldin bada, prestazioei ere dagokionean horrek bere ondorio larriak ekartzen dituelako, ez dalako berdina kontratu partzial batean egotea edo ez dalako berdina jardunaldi osoko kontratu bat izatea eta horrei dagokionean bai prestazioi begira eta bai lan baldintzai begira, Sektore feminizatuak eta sektore maskulinizatuak deitzen diren lan sektoreak daude eta horre ere genero irakurketa ginez, esan behar dugu sektore feminizatuak bezala konsideratuak direnak beti ere askoz ere lan baldintzak kaskarragoa dituztela, Gertatzen da ere askotan lan ogibide bat teorikoki maskulinoa dena feminizatu egiten denean, ere lan baldintzak automatikoki kaskartu egiten diela, Adibidez, Osakidetzan edo osasun munduan ikusi da. Lanaldi partzialen datua oso esanguratsua da, 80% emakumeena izan da, ikusi behar da mota horietako kontratazioek ere ze kotizazio edo ze gizarte segurantzako prestazio emate duten, normalean hori ere baxuago bat direla. Orduan hortik hasita eta ikusita ere zein sektoretan gauden eta zein lan baldintzetan gauden, horrek eragin zuzena dauka jasoko ditugun prestazio eta gizarte babeserako tresnetan. Langabezi tasak egia da gizorenak hasiera baten eta urtengo tasei begira ere asko handitu direla, Hala eta guztiz ere langabezi tasa emakumeena muinean altuagoa izaten jarraitzen du gizonekin konparatzen badugu, Badirudi hau datu bat besterik ez dela, baina datu gorri bat da. Egia da gizonezkoen langabezi tasa ere asko igo dela, baina maila batean irakurketa hori partziala jarraitzen dugu izaten, Ez dena hitz egiten ere da
eskutuko ekonomian edo ekonomia informalean dagoen biztanleria non emakumeak gehiengoa garen eta hor ere lan egiten dugun, ez? Orduan, lan erreforma eta negoziazio kolektiboko erreformak askatasun osoa emanik lan merkatuaren malgutasun hori areagotzeko, baina berez prekarioak ziren sektoreak edo feminizatuak zeudena batez ere guztiz egoera okerragora doaz, ez? Krisiaren hasian esaten genduen sektore maskulinizatuetan zeukala askoz ere eragin gehiago krisiak, bai metalean, automozioan edo enpresa handietan, bigarren fase honetan ja zerbitzutan ari da eukiten eragin zuzenena, eta baita ere enplegu publikoaren sektorean non emakumeok lortu genuen ja sarrera normalizatuago eta egonkorrago bat, eta orduan ere hor ere bista jarrita eduki behar dugu emakumeongan zuzenan edukiko dituen eraginak, ez? Dauden murrizketak eta etorriko direnak oraingoan.